Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon, eta ongi etorri naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten dugun Gamerauntzia irratsaiora. Bideojoken munduko gaurkotasuna landuko dugu, bai nazioartekoa eta bai bertakoa baita. Bi asteti behin, ostegunetan, 6:30etan, Twitchen izaten ga zuzenean, eta astearteetan, orain arte, 7etan FM-an egon baldin bagara ere, hemendik aurrera 9etan izango da gure saioa. Irratsaioa, zein bideoa, beranduago ikusteko aukera izango duzue, edo entzuteko, bai, edozein naizen plataformetan eta Gamerauntzaren plataformetan. Bideojokoen munduan, jasotako albiste interesgarrienak ekarriko ditugu, eta baita bestelako analisi eta bideojokuei buruzko informazioa. Euskeratutako tituluei buruzko datuak eta analisiak eta informazioa ere ekartzen dugu. Gaurko saioan, iragarpen garrantzitsu batzuk dauzkagu, horrekin hasiko gara, zein euskaratutako tituluak ere aipatuko ditugu, eta Euskal Herri virtualari buruz hitz egingo dugu, bai, aste honetan bereziki. Eta nola ez, jokatzen gabiltzan, azken obrei buruz ere hausnartuko dugu. Orduan, urteko bideojoko handienetakoaren txanda da, eta ez galdu saioa. Ni Damian naiz, eta nirekin dare, betiko lez, Aritz eta Lander, aupa, atxaldeon. Aupa, arratsaldeon. Ze moduz, dana ondo ez? Beste aste bete? Ondo. Vale, ondo baderitzozue, sartzen gaia materian, gero bestela justu ibiltzen ga denboraz eta. Eurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Lehenengo albistea Pokemon Scarlet eta Violet, ez? Bai, lehenengoa, Aritz, Pokemon uste dut, Scarlet eta Violet. Nik uste danok bai. sorpresan hartu gintuela, ez? Bakit Lander, Arteusen. zuke hori komentatu zen, no? Inok espero, ez? etzun espero orain dala hain gutxi Pokemon Legend Arceus aterata aurkeztuko zutenik Pokemon berri bat. Eta are gutxiago aurkeztu duten bezala mundu irekikoa izatea, ez? Bastante harria izan da. Nik ez nuen espero, hain azkar beste mundu irekiko bat ateratzea, eta gaina garrantzitsuena, 2022 bukaerarako izango dala, hau da, segituan. Eta, eskualde berri bat aurkeztu da, Iberiar penintzulan oinarrituta dagoela ikusten da, mapatatik eta. Eta, Bartzenonako familia sakratu adibidez agertzen da. Eta, orain, Legend Arceus ez bezala, mundu irekikoa izango da, hori agindu dute. Benetako mundu irekizea bai. Hori da. Ikusi harko da Legend Arceus bezala jarretzen duen borroka gutxirekin eta gehiago Pokemon Go-ren antza hori behin da berriro harrapatzeaz, edo mundu irekiakin nahazten duen ohiko Pokemon antzea. Borrokak Pokemon Arceus izan dela esperimento bat, prototipo bat, eta hemendik aurrera ja formatu horrek hartzen da bela indarra, ez? Igual, ematen dau. Ez dakit esperimentua izan da, baitare izala izke, mundu irekikaurako, o igual baitare Pokemon Go-tik jendea erakartzeko bideojokotara o klasikotara. Ze aurreko baten, Pokemon bat atera zuten baitare, Red eta Korrian eta redizioa zana, eta nere pixkat Pokemon Go-ko mekanikak sartzen zituzten harrapatzekoak da. Orduan, nik uste pixat hori aidiala saiatzen, ez? Hainbeste publiko haukate Pokemon Go, ze oraindik ematen du, Pokemon Go bai uda hartan, buma eukizuna eta zea, baina oraindik milioiak sortzen zeitzeitu, eta oraindik milioika jokalari dauzka. Eta pixkat hori saiatu dutela Legend Arceusekin, ez? Jende hori irakartzea. Eta, hiru Pokemon zea ikusitugu, hasi berri, ez? Halako azeri edo otso modukoa belarrizkoa,
gero dinosauru bat zuzkoa izango dana, eta uretakoa izango dana, holako ahate bat ematen duna, ez? Eta, Zenbat gana gutxi gora bera. zer? Ni oso galduta nago, Zenbat Pokemon edo dare. Buf, Zenbakia, Dagoeneko, badakigu. eske ezin dizut esan. 10. Vale, ediziotik pasa seguru. Generazioak Vale, agian ez, 10. generazioa. Baino, jute magea zenbat edizio hartu dituzten, bai, 10 pasa izango dira. Bai, esaten bera, Pokemona animaliak edo... Bai, Zenbait hori tipo generazioa que da, dice, bai, ematen, ez, bai. vale. Oiek Vale, amarrez. gizan, hasieran Hoi 100 da pico. zortzi bat eta gero- izango dira, segurazki. Vale. Hau da, mi- Gire honek diseinu barrez guzti datez, erakutsi da esenak. Mhm. Batez be hori bedarrezko katu da uste dut, ez? Nik katu itxuri hartzitzat. Ez dakit. Hori guzti dat, eta Nik- harinauko batzuk, ez? Harinauko generazio batzutan, nahiko eskaz, Bai, nahiko eskazak dizela izan moten ziren. izazte. Baina honek azpozik eraten az, Ia gero evoluzioak eta eslakoa ditzen, baina. A ber, ni zuzkoa izaten naizela, eta aina dinosauro izan da, ja, bakit fijo zein aukeratuko ten. Baina ono. Eta bueno, iruditan ikusten naizate, ematen du Legend Arceusetik grafikoki ire pixkat mejoratu dala. Bai, Bai. gauzatxo bat, hori, Twitchen entzuten ikusten zabiztenak, ikusten dozue, bestela gamerauntxia.eusen izango dozue aukera, ikusteko artikulu Hori da. guztia, irudia, bideoak, eta hemen komentatzen ditugun bai. iruzkinak eta pixkal kokatzeko aukera izango dozue. Eta, bueno, baitare komentatu, hau nola Iberiar penintzulan danez, bueno, Euskal Herria Iberiar penintzulan dago, eta ikusi beharko da, Euskal Herrian tokian dagonean, zerbait sartzen duten erreferentzian bat eginez Euskal Herriari. Eta aina jakinik, bueno, erabakitan ez dauka aukerari, baina Pokemon gaztelaniarea adibidez itzultzen duna, Euskaldun bat dala. Beraz, ea, zer ekartzen du. Gutxienez nik uste hau zala Pokemon zaleok eskatzen genuna, eta Legend Arceusek ez zuna bete, baizik eta hause zen. Gero ikusi berkoa nola ibiltzean, Switcha errendimendua aldetik nola aprobetxatzen duten, ze Legend Arceus ez zabien oso ondo. Baina, bueno, albizteneko interesgarria, eta bueno, azken finan zale nahi zutena. Hori da. Erakutsi da bena grafikoki hobie, lekuek, ez da izen behar mundu ireki erraldoi bet azken batien, ez? Badauen beteta bizize badekon, eta diseinu politzek, ez da bier gehiago. Listo, orduen, moteno alde horretatik ja konpotzen da bizela, 2022 amaierarako, baia konfiantzi dikila dozanlik ez, horren itxuro hona daiko azken batien. Bai. Ba, bueno, urrengo albizteakien jarretzen badu, Lander ustet zurea dela. Bai, atxo bertan, atxo gaba zenban PlayStationek bere State of Play aurkezpena. PlayStationekoz bi aurkezpen formatu edo, ez da, alde bat hau PlayStation Showcase dizela handizenak edo zango gondizunak, urtien behin edo asko jota birritzen ditzen dabezenak. Eta gero, hilepara baten behin edo itzen dabe State of Play, ez? Batzutan joku bakarrari zuzendut egoten dire, beste batzutan joku gehiago hartzen dabez. Kasu honetan, joku piloa aurkeztu da besangoan, eta bat besta izen PlayStationena. Izen da, izen bat, garatzaile japoniarretan ardazteko asmoagaz, ez? Eta hori, aurkezpen iragarpen pila ikusi genduen, orduen horrek harin errepaseko duguz, eta gero gure badozuen, igual gure gustukonak edo komenteko duguz, ez? Vale. Lehenengoa, eta hasi zirena, izan Exoprimal, olako tiro joku nitzako kriston itxuri dekona, baina aldi berien atxera bota destena bere girotxe gaitxik edo ez da izlan esan. Capcomek etzen dauen garatuko dauen joku da tiro joku kooperatibo bat, online egaz eta taldeka, nun protagonista izango diren olako exoskeleto dun gizaki batzuk ez, traje berezizekaz borrokatuko dabe. Oso japoneara, hori. Oso japoneara, bai, guztiz. Hor, ganera, untxe esango dugu, etxaizek izango dire dinosaurizoak, hor ikusten dugu, velociraptorak eta T-Rexak eta olako, desberdinek. Eta hor trailerin ikusten da, amagotxu betetzen dabe Dino Crisiseko Capcomen beste saga mitiko bateko personaje bategaz, Regina gartzen da protagonistia, eta jenti ja horregaz boski eta sartute geratu da,
Ze ikusten duzu hor tiro joku soro bat, eta ez teko zer ikusirik ez, Dino Crisisegaz, baina, bueno, horre amagotxo egin dabe. Baina lan dabez, kriston atal grafiko dagoela ikusten da, niri harritxute itxisten. Ez dakitxe reen jainegaz oin jegongo badan edo ez, baina grafikoki kriston pasadi da. Eta PlayStationen aurkezpenien erakutsi daben arren, egongo da PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Xbox One eta PC-erako, eta datorren urtien 2023en kaleratuko dabe. Orduen, olako shooter onlineen jarratzaileentzako nahikoa proposa dela moten dugu. Urrengora patzeko gara nahi badozuen, dala ja ondo zagutzen dugun joku bet, Ghostwire Tokyo. Hau dala Bethesdakoak garatzen da bizen PlayStationentzako azkenengoa joku edo momentuz bentset, esklusibotasun horregaz Microsoftek erosi da benetik. Izango da lehen pertsonako tiro joku bat izango dugu, edo aventurana, esplorazioana, ja urtetan da, martxoko 25 urtengo da, PlayStation 5 eta PC-erako. Eta ja nahiko ikusi dugunen inguruen, baina lan dabe niri gerotak izan da bizte guztetan, eta grafikoki nahiko politxe, jostagartesun elegantideko hor, ez da ikusten da armakaz eta eskuekaz olako ninja arazo moduko batzuk eitzen, da nahiko rekargarzen moten dugu. Baina, bueno, horrek itxu ze pentsatzen duten, ez? Elder Scrolls 6 gehiago, eta olako... Bai. Ados. Ia jarratzen badaben Bethesdakoak. Starfield lehenko amaitzi eta gero... Bai, baina jo, eske... PC-erako asiratik izango da, edo geroago etorriko da. Bai, hasikera batetik. Esklusibotasune, hori, Sonic eman bai Deathloop-egaz eta bai honegaz, hori, ez da kontsolarako eurik eratzi esklusibotasune. Baina, klaro, oin, Microsoftek erosti da belez Bethesda, argi dau denpora baterako izango dela bakarrik, eta gero ja, eta PC-en kasuen bai segidin urtengo da, martxoako 25 esan dugu, eta PlayStation 5-erako. Horren ia, gure horren agoiok hau mobitxiko gai diren ikusitxe beste belanodi bategaz gabizela, ia. Bai, bueno, jarratxingo dugu nahi badazuen. PC-ko entzat albizte hona. Hori da. Ia, jarratxingo dugu, hemen zerrenda luziko gaurkoan. Urrengo bat izan da beste, ja ondo zagutzen dugun beste bat, eta oinoko harina urtengo da beste bat. Martxoak 18 zen estreneko da Stranger of Paradise Final Fantasy Origin, kontsola izedanetarako, Switchken dute eta PC-erako. Final Fantasy dinegu, baina gehiago da Nioh edo Monster Hunter moduko jokuet esango dugu, aksiozko lako gauza berezi betez. Ze dau garatute ganera koitek mogaitzik, ez da Square Enixek argitaratzen dugu, baina garatzaileek beste japoner batzu dira ez. Meme asko ikusi dugu zonen inguruen, kaosa gara eta bera, baina gero eta itxura hobiedeko esan behar da, hasikera batetik eskasa moteman arren. Eta jentia nahiko motibita dago, negaz, antzadanez, lehengo Final Fantasy zen historiz barriro aldatuko dugu edo beste modu batera konteko dugu, da, toketxu dugu egiz izan. Bai, eta pixkat Monster Hunter estilo hori arraroa da Final Fantasy baterako, baina, bueno, agian zerbait hona atera daiteka. Bai, baina azkeneko Final Fantasyk nahiko aldatu dizen aksignorantza, jarrola, gero eta gitxia hor, bueno. Ia, Final Fantasy amasei da boinoko hortik ez da bela erakutsi barriro, eta Final Fantasy Zazpin remake ebe bai, bigarren atala. Turnuen kontu hori, ez? Galtzen da pixkat. Bueno, eta online-are badago, MMOa dana, beraz. Hori da. Amalau, ez? Hori da amalau, bai. Eta jarraitzen da bainoko edukitze garraten rotarako, orduen, izan Final Fantasy aldetik. Bentsat, oin da ogonetatik, ero azken urteetako fama honena daukan MMOa izan lik, Eta oso txartu hasi izan, ez dakitze ezagutzen duzun horren historize. Bota grander, zu baino beto seguro ez. Kontu da, nik ez dugu jolastu inoz, eta holako MMORPG enaz oso sali ebez, baina historize oso kuriosoa da, eta nahiko politxe. Kontu da, lehengo bersinioak honek Final Fantasy amalauenak, izizala porrotutxe ez, espan jolasten inok, desastre bat izen zan. Eta Squarekoak erabaki bien zuzenien bertako mundue zuntzitxia eta barriro berpiztie. Beste, ez da, izen bardin egaz, baina beste joku beti izetielez. Eta hain bien, uste dut, ez da, txiki bateko epien izen bazan edo, olako apokalipsis datorrela agartzen, ez? Munduen zeruen ikustezan olako, ez da, jargi bat bazan edo meteorito bat edo zer, baina, bueno, mundua amaitzen doala, ez? Olako batzera kontraketa bat egotezan. Eta amaitxu zen, zinematika bat preste bien eta dana, mundu apurtzen, ez dakiz horre olako dragoie honek Bahamut edo honek ez, Final Fantasyko mitikoak agertzen.
Eta kontu esan, jokalarisek protagonistak izango zirenak, uste dut denboran aurrera botaten txiela edo lako zer, barriro beste mundu barri batera. Eta horra aztezan, bigarren joku hau, ez da, ontxe Arril Reborn edo ez da Island ziren, hori ez da, erreinu berpiztu moduen. Eta horra izan, Final Fantasy XIV berzio barreze. Eta honegaz, kriston arrakasti lortu dabe, eta zuk izan duzune Damian. Gaur egun, hobien baloreta dagoena, edo ja urte Bueno, bai, eta a ver. oineko jolasten jarraitzen da. Dago WoW, baina dago olako MMO doakoen, ez dakit, olako maila batean beti dago topian, beti dago lehenengo 3-4 artean, ez? Ja. Guild Wars 2 egote esan bezala, eta beti oso fama ona dauka, desde luego. A ber, gaur egun handiena izango ja Lost Ark, Final Fantasy eta WoW. Hiru horiek. Bai, baina hori, baina Lost Ark eta WoW da betikoa, eta gero Lost Ark daukana da nobedade puntu bat onjokan. Bai, baina Lost baina, Arkek Korean eta Rusian da aspalditik dago. Bai, bueno, bai, gero Black Desert eta euskagu, zentzu hortan. Bueno, bai. Bueno, bai, jartzen bai. oineko gara. Usto bai, Black ez? Desertek. Ni dakitxeten ez, bai, ez da hit. A ber, norbait ibliko. Ez, baina hori, Korean kriston tiroi aukize ban. Ez dakiton gainera beste bigarren bat erostagon estilokoa. Zerbait egiten nahi dira garatzaio horiek, baina naiz gogoratzen zer. Bai, bai. Bueno, jarraitzen dugu urrengo jolasakin. Landar. Forspoken. Harinari Bota baten. landet. Forspokenena, hau da Square Enixen joku bat, ja aspalditzik ikusten ibili garena, baina oin atzeratu indabe, urriak 11 kaleratuko dabe azkenien, PlayStation posterako da PC-erako, da olako, New Yorkeko neska bat beste mundu batera garraiatzeko eruden dabela, fantasiasko mundu batera, da bertan olako magiasko boteriek eta lortzen deuz. Eta egiz izan, atal grafiko aldetik kriston itxurideko, borrokak eta oso dinamikoak egoten da, oso bizkorrak hor mundutik ziztu bizizen doa personaje tragoien kontra eitzen edo bestelako, izaki batzuen kontra da. Honek bezkueren izena izen da, niri harritzen da bizte, trailer bakoitzan hostien gero eta itxuro biedeko eta jarraitzeko moduko joku edala esan behar da. Bai. Jo, Bai, itxura polita. Ia, apurruta, grafiko. aurrera antzengo dugu, ez dakitze zuek manga da animien salik bazarien. Ni ez zuentzat. Ez oro, hola, bueno, batzuk, konkretu batzuk, bai. Hori da. Claro. Jo ezagutuko duzu, segurrenik. A ber, bai, zautu. Memi bat da bakarrik. Ez da iragarri. Ez. Vale, iragarri bien, 2013en estrenatu zen Jojon joku baten birmasterizazioa. Da Jojo's Bizarre Adventure, askok ezagutuko duzu, All Star Battle R, remasterrena izango dana. Eta ilusinazten hau ikustiek, 2012-2011 ingurun hasiko nintzen Jojo irakurtzen, eta orduntxe gogoratzen az, lehenengo trailerrak azta, honen joku honenak, kiston ilusinatxe zela, ez? PlayStation 3-rako urte zan, eta gaur egun oinoko atal grafiko nahiko politxedeko. Eta hori, batzen deuz, Jojok dekoz gaur egun ustot bederatzi atal untxo momentuen, bertako 50 borrokalari, ez? Kriston zenbakize. Eta holako teken moduko borrokak izango direz, borroka joku beda. Eta hori, kasun antzine, bakarrik PlayStation 3-rako kaleratu zan arren, birmasterizazioa gongo da, PlayStation 5, Lau, Xbox kontsola danatarako, Switch eta PC-erako. Aurten kaleratuko dabe, ez da bezehaztu noiz, baina holan emoten dugu, atxoko aurkezpenetik, holan zirrara getzen eragindabena, hau zeizen dela. Faniok espero, eta Jojok gaur egundeko ninjarragaz, animiek eta ontxe, 5. atalagaz da bizuzte dut, eta jente pila magoitzen dugu, orduen jarraitzu bierreko joku baila bai. A ber, memen pila daude, hemen oinarrituta. Interneten. Karo. Osea, hortaz. Ez da hori bakarrik posturagaz eta ja hile dau, memien mundu egin dau. Eurrera hanje, Trek to Yomi erakutsi bien barriro, oneri gogo asko dekotzatela, daulako, samuraizen zuri beltzien eniko joku betor, Akira Kurosawan filmieko gora kartzen da bezena. Hau, Devolverren aurkeztu zeben? Hori da. Hau eiruen, pasan urteko eiruen Devolverrek aurkeztuan. Eta bebai, ikusten da, ja PlayStationen olako aurkezpen baten agartu eskero, hori, ez da, jente askon arretira jarri da, bela. Hau espaldin badozu ikusi Akira Kurosawan Zazpi Samurai edo Seppuku edo Harakiri, baita dauka izena, 52ko pelikula bat, oso guapo dare. Osea, benetan
Zuri beltzian, ez tozu sinistuko, zuri beltzian pelikula bat ikusi eta Gustabengo Gatzunik kasako, eta hau die adibide bat. Ez pasu ikusi gomendatzen dut. Bueno, harina matxiko dugu ja joku garrantzitsunekaz. Valkyrie Elysium aurkeztu bien, dala, antzineko saga baten Valkyrie profile uste dala, ez? Tal barriz, inok espan espera hau erakusti de repente. Hori bai, izatez da joku originalak PlayStation baterako ziren, eta, karo, guztiz aldatu da dana, ez? Bai, jostagarritasune, moten da olako hakan slash bat izango dela gehiago, bueno, itxula lako grafikoa nahiko berezitxu edeko, ikusko da, ja, jenti ez da horren posi geratu irakurri duten agaitxik. Ez, nik atzo kexa asko irakorri nun. Baina, bentset, olako saga sar bat berpiztien ikustu beti dela. Batzutan larri ukitzen dugu, baina beste batzutan jastute geratu dizen horrek barriro ikustia posgarri da, ez? Eta urtengo da, antzadan ez, PlayStation 5, 4 eta PC-erako. Hori, igual azken batien, guzti baten komenteti, ez? State of Play honek benetan biherrezkoak badizen, ez? Ikusten dugu batzutan horren joku esan dizek aurkezteko erabiltzen da bezala. Eta horren inguruen olako eztabaidatxu bat sortu da sarietan. Ez dakizuk ze uste duzuen. Biherrezkoa badan olako deialdi bat etxi, ez? Aurkezpen bateko ez dakize jokuena, eta gero, joku handizek dire, baina igual ez da merezi du horren besterako zozer. Ja, badagoela saturazio punto bat, ez? Hori da. Olako aurkezpen eta, bai, igual izan leike. Baitare, ez esatean egin, Sonic aspaldian ez du E3an egin, orduan Sonic pixkat eskuza hori dauka, baina bai, azken aldian zenbaitekin ikusten dira. Ja, baina hori, ze puntutaraino... Egiten dela, eragozti zutela o trailer berdina, leheno eragutzita zaukatena, eta informazio pixka gehiago eman, eta zatezu, horreatik ez du merezi 10 minutu honeatik itzeiten. Eta ero beste adibidez, beste jolas batzuatik, isiltasun absolutua dago. Orduan, ez ditut ulertzen zeatik ite dituzten. Osea, gero da zen nahiago duzun zuk, estrategiak eta zein komeni jakon eta hori dana zaila esaten, ez? Hau da, eiruan danak batera gertuko baleira eta urtero kriston informazio pilo bat emango balebe, benetan izango zen ona. Baina ona, online jarretzen dugunak baina segatik izan behar dana zentratuta, eta ez dakit. Haien borroketan ez gazaztuko, baina ez dakit, beharrezkoa dia, ez? Hori ez dakit. Dira arazoa da, azken batien, ez? Batzutan, ez dakizule ja zer espero negaitik. Ze batzutan erakusten dutxu, igual, kriston joku potente bat, aurkezpen, izen audikon aurkezpen baten, eta horrengo baten, bazteki izen zer erakusteko da, inezu. A ber, sobran egon da, relleno sartzen dute erakutzitako gauza berdina. Bai, askotan ez dakizu, merezi da ben ikusti ero ez. Gaur gabian, ez dakit zeinek, eta esaten duzu, bueno. Hori, holan ibiltzen gara gu, ez da, sufrikoak edo, ez? Bai. Mereziko dugu, ez? Eta gaina Sonyrenak precisamente ez dia ordu egokian izaten, zen normalean oso gauean izaten dira. Hau 11etan izan zen, baina E3koa gero izaten dira gaueko 3etan da horrelakoa, beraz. Bai. Horrengo aldiztigaz jarretuko gure bat zuen. Oingo honetan, euskal bideojoku bat aurkeztuko dotxu egu. Deitzen dela The Silence One, zizne izile edo izango zan, ez? Estudio Circenseseko naparrak da biz garatzen, dizela Crea Navarra zentroko ikasliek. Eta PlayStation Talents ja ondo zagutzen dugun ekimen honen bezpien da bizitzen, ez? Da, olako walking simulator moduko joku bet, ez? Jostagarritasunako minimalistiek ezen bat lasai ibili, esploreti eta olako guzak etxi izango da. Baina nahiko atal grafiko politxe eta bereziz eratzen da bizela esan behar da. Ikusten badu zuen bidizotan da aukeri badeko zuen, ikusten da, ez? Ze motor dara bi, ez dakiten oso buru. Ez que, esaten dut, ikasle batzuk olako lan politx bat eta egiteko, jope, benetan ez dakit, zoriontzekoa da. Bai. Eta seguro dagoela hor, seguramente motor potente bat eta erabiltzen dagoiz, baina ikusten dien irudiak benetan die, ez dakit, profesionaltasunera doaz, bentzat, profesionalak emoten dabe. Bai. Hori ez da euren muga horren barruan ikusten da kriston lana da bizela egin azken batien. Bai, ikasle batzu dire, baina meritoa eki, kriston meritoa eki. Bai.
Hori, ez da, aukiko dauena da esploratzeko mundu misteriotu bet, joku honetan hori zetan askotan ez, misterio jolasten da bie, ba, olako tragediaren bat, edo ba, aurkitzi testuek, pertsonajeren bat edo beste sakabanatute da horregaz, ba, olako pistaren bat, edo astarnaren bat edo beste moti ez. PC-ko berzinogaz hasi bien proiektu, ganera itxio webgunien probatxu bet dau bajatzeko, gaur egun. Eta hoin, ba, PlayStation talentxegaz dauzulez, ba, PlayStation posterako garatzen dabiz. Eure garatzaiek aipatzen dabez, ba, Firewatch adibidez, eta laulako beste working simulator bat, Bloodborne edo Shadow of the Colossus, ba, inspirazio moduen. Hombre, Nik gomendatzen dut, Walking Simulator. Ez, justo hori, ez, baina girotxi gaitxik, ez? Estilo artistikoan da, baina... Hori. Ez, baina Firewatch, espaldin basati bili iguala, da bi hiru orduko esperientzia bat izan leike, historia txikitxo bat kontatzen dago, eta hori, ba, ez dago esunentza denbora asko, igual egokia izan leike, eta niko politxa da. Arratzalde baten pasatzeko mauka. Bai. Hori, ganera joku honek basta bela eskatzen ez, abilesiz ez olakorik, edo nontzako joku dire, eta batez be historia aldetik disfrutetan badozun, ba, irakurtzen edo olako misteritxuk argitzen, ba, oso aproposa dire. Bai. Ba, hoize, 2022 bukaerarako argitaratxea horri ikusten dabe, gero honek proiektu bazkenien nahiko gatsa izaten da ez, ba, data hori errespeteti edo, baina ia sorte apur bategaz lortzen da ben. Eta, bueno, komentu dugu, ba, euskal joku edala, naparrak dabiz garatzen. Da, kasu horretan, ba, euskeraz argitaratzeko asmoa erakutsi dabe, baina dino hori, ez da, lan asko dekila horretik, nahiko gatsa izango da, ba, data honek errespetetie. Orduen oinoko ezin dabila zehaztu euskaraz egongo badan edo ez, Orduen guk espero dugu baietz eta ja, animetan dugu ba, lan hori hartzen, ez? Hori da. Balio erantzi badan delako azken finean, eta nafarrak izan da. Euskara izatea, gehiago. Hori da. Ba, bueno, urrengo albisteakin jarrituko dugu, ondo baderitzozue. Eta, bueno, korrika virtuala buruz itzengo deu. Martxoako eta bostean egingo deu Gamerauntzian korrika virtuala, Minecraftekoa. Eta, bueno, urte pila bat egon gea egin gabe, bat ipatzeatik, koronavirusagatik. Baina, bueno, aurten ematen dunez eta egingo danez korrika benetakoa, ba, guk ere virtuala egingo dugu. Eta, bueno, esatea, ba, bueno, martxoako eta bostean arratsaldeko 6:30 izango dela korrika virtuala. Lekukoa ematea nahi baduzu, edo gero jokatuko ditugun minijoko batzu partidatzuktan gaina sariak izango dianak. Nahi baduzu parte hartu, ba, izan eman behar dezu gure web horrian. Eta, ba, bueno, bitartez non egingo dugu korrika, ba, bueno, berreskuratu dugu lehenoko zerbitzarian geneukan Euskal Herriko mapa, eta auzolanen erabaki dugu mapa pixka gehiago handitzea. Adibidez lehenoko korrikan ez zauden ez Maule eta ez Gasteiz, beraz bi horiek ere egiten ari gehala. Eta ibilbidea ere aldatu dugu, eta ibilbidea koinzituko du ibilbide errealarekin, hau da, hiriburuak orden berdinean pasatuko ditugu. Bai, naiz eta mapan bertan ez egon igual geografikoki kokatuta, baina bai bilbideako hiriak errespetatuko dira, ez? A ber, mapan gurean Bilbo uarte bada, beraz. Baina bai. Bueno, bolita da, bere garaian nola egon zan, eta hola inzan, eta bueno. Eta, bai, eta bueno, lehenagotik korrika bat egin da gaude, eta oraingoan ere gaina korrika grabatu ingo da. Bueno, zuzenean emitituko dugu martxoako eta bostean, baina horretaz aparte halako bideo batxo bat ere egingo dugu. Eta, bueno, sorpresa batzuk egongo dira, oraindik ezin ditugunak esan, baina, ba, bueno, nahiko bereziak izango dianak eta berritzaileak izango dialak gure zerbitzariari dagokionez. Eta, bueno, amendik gonbidatzen zaituztegu, ez? Arratsalde hortan bai lehenengo korrika itera, eta ero minijokotan ibiltzera, esan dugun bezala, sariak daude, minijokotan jolasean ibiltzen zeaten on artean banatzeko, baina sariak lortzen nahi badituzute edo lekukoa ematea nahi baduzute, izena eman behar dezute Gamerauntziako horrian. Beraz, bakizute, albistea gamerauntza.eusen izango dezute, eta hor espero zaituztegu martxoan 25ean.
Hori da, animatu. Bueno, Bai, azkeneko orduan, albistea... pasatzen bai, komentatu dugun bezala, badaude euskaratzen diren bideojoko batzuk, eta zorionez, guk uste dut, programa ia guztietan aipatzen ditugula, ze badaude, ez? Azkenengo urteetan, nire ustez, gero eta gehiago ikusten gabitz, eta gaurkoan ekartzen duguna ez da edozein bideojoku. Outer Wilds izeneko bideojokoa da, gomendatzen dutzuet, benetan gamerauntzia.eusen sartu eta ikustia albistea, ze Outer Wilds oso joku berezia da. Beti entzun dut honi buruz berbetan oso ondo, eta kristan gogoa dauzka probatzeko, baina danak esaten dabe dara esperientzia bat, ez? Hasieran Bai, oso zaila egiten dana, oso arrotza bezala, hasierako momentuan, esaten dabe ez dala usteko moduko, baina dala hasieran josetan nabil. Eta halako batian pizten jatzula bombilla, azte sala ikusten nondin nora baian jokua, eta kriston esperientzia originala, eta gainera erakargarria dala, ez? Oso esperientzia politxa bezala. Jolastu daben jendiari entzun da hitz egiten, benetan gogoa ematen dau. Bai, nire Orduan, begoza barrein pasate, aztikeri jolastu neban bakarrik, hau euskeratu zanien, ez? Baina nire lagunek beti zaztie, jolastu honetara sekresten jokuea, da sotopetan denporarik, baina probenean zati hori piloa guztiaten. Pilo bat. Hori da. Eta esaten dabe, hobetu iten dala. Gero gainera, kristona dala. Orduan, 2022ko euskaratutako bideojokuak aurkeztu ginen zen aurrekoan, oin, aurkeztu dugun hau, estainu gure komunitateko kideak lokalizatu dau, gure hizkuntzara. Orduan, eskerrik asko estainu. bai. Eta bere eduki gehigarriak ere, euskaratu ditu. Orduan, bueno, esan daike modu oso batian jolasteko aukera daukagula. Moebius Digitalek argitaratu zeban jokua, 2019an, eta PC-an zein kontsoletan jolastu leike. Euskeraz jolastean nahi baldin bada, tamalez, PC-an izan beharko dau. Bai. Azkenian ez dalako itzulpen ofizial bat. Bai, eta esatea, bueno, beti bezala, ni naiz ematen duta. Damian eta Lander dian bezala Steam Deckaren embajadoreak, bueno, ni Game Passaren embajadorea naiz, eta esatea, Game Passean jolasa daukazutela, beraz. Game Passeko Outer Wilds deskargatu zakezute, eta Lander gezkiz banabil, itzulpena horri jarri da teke. Nik ere probatzeko daukat eta hoendik. Zuri, barik, zehoin, klaro, Game Passeko fitxategisek aldire eraldatu, ez? Hori aukeri jarri da azkenengo guneraketa igaz, eta orduen modak instalatako aukeri hau ja, bertan jokuetan. Instalatzaile oso erreza da, bertan Game Erauntziako euskarazko bideojokuen zerrendien topeko zuen. Eta azteko ningo misteriorik, da instalatzaile bajatu, klik, aukeratu karpeti jokuena, klik, eta listo. Ja euskaraz egiko zuen. Hori da. Eta, bai, eritzek esan dabena, ez, pixkat hartuta, pelota hori, benetan embajadore izan genken danok, Steam Deck baten Game Passeko jokuetara ibiltzeko. Ia gizidan. Ia, posible dan. Ikusitut Steam Deckan bezalako katxarro baten Game Passeko jolasetan ibiltzen. Eta ez bakar Bueno, Windows bateko nazke. Ez bakar bertan ejekutatzen baizik eta Game Passeko lainotik bai. Ez que hori interesgarri dauka Game Passako. Bai. Bueno, orduan, zeren antza dauka honek? Batzuk esaten dabe, The Witness edo Talos Principle jokuan antzeko izan leikela, azkenen die puzzleen jokuak. Bueno, eta estetikoki igual eukilik bai Witnessen toke bat. Gero, historioa ero mekanika nik ez ditut ezagutzen, baina bai badakite eguzki sistema ero bentsat espazioan esploratzen dala, badago espaziontzi bat sortzeko behar batzuk dare, eta bueno, holako misio hasieran oso zailak emoten daren batzuk, baina gero, egiten dienak ez dakit, errazagoak, oikoagoak, ero ulergarriak. Hor larra izartu marik, ez ikusi mesedez historiko zebez, ze zuek esperimente bizue, benetan. Ez ikusi zebez. Ados. Nik ez dakit, gauza batzuk entzun ditut, eta hola, baina bueno. Bai, itxurian ez dana da puzzle txikixak eta basoia bideo bat egiten, ez? Ez da, galduta sare, baina ez da inbeste. Ez die erabakiak zentzua hartzen joaten dira. Hori da. Asko esploretie da, da aztarnatxo topeti, ez? Da, hori, zuken asune bombile piztina azkenien leku bat bestera zabiz, da pentsa da zu, honek ez dago zentzurik, baina azkenien bat, ez itxu, da, bai.
Bai. Bai. Hori, eta ez pasaitxugo konbentzidu jokan, British Academy Games Award for Best Game, dala BAFTA, saria 2020an irabazi zeban, bestea, así que, bueno, ez da bakarrik guk, ez da bakarrik Landerer Pro dabela, Landerer lagunak, eta nik entzun ditxotena, baizik eta, ez da gitzela esan, adituek ere saria emoten dutze, ez? Orduan, Ja. benetan, da joko bat, seguramente ez tozuna kale egingo. Igual, denboratxo bat eskaini beharko jatzu, hori bai, denbora hori uki beharko da, baina bestela, ez da emoten, ez? Akats bat izan lehikenik probatzia. Ez, da hori, aritik izan dabena, Game Passien dago, orduan, Aprobetxatu. tita, Hori da. Euro baten hartzen zute hilabete, o 3 hilabeterako izaten da. Hori nezko horatzen, baina, bueno, euro baten, truke, jolas pila dauzkatzute, tartean Outer Wilds, eta gainera euskeraz jarri dezakezute, perfecto. Aprobetxatu, bai. Hori zen. Bueno, oine, badakizue batzuk, Twitchen bagabizela zuzenian hau emititzen, orduan, komentario batzuk badare, Lomisiak agurtu gaitu, haupa Lomisia, eta gero, Raio galdetzen dau, ia noiz hasiko dan Rocket League txapelketa. Ez dakit... Hori da, bai, klikasankegaz, bueno, ara Bai. pasank Euskaltzari topaguniek antolatzen deben ekimenagaz deko gogor, eta biloko udalagaz batera, klikasank Rocket League txapelketa, eta, esateko, laster zehaztuko dugu dana, gure asmoa maiatzasik eran eitxie da, txapelketia, baina ontxe laster parte hartzaileek izin amon daben bilbotarrak, bakarrik bilbotarrak parte hartu halko dabe, jasoko dabe mesuet informazio danagaz. Orduen, pasentzia puruet eta ja lasterokiko zuen. Hori da. Así que lasai, jasoko duzu informazioa, lasai. Vale. Orduan, nik uste dut, ja, honekin, bideojokoen, bueno, albistea bentzat. urrengo etapara joango ba. Hori da. Hori zea. Analizia. Bueno, zer, urte joku bat goaz, edo bintzen diretzako momentuz urtekoa eta ez da gitza, azkena markadakoa. Goti. Bai, goti. Bai. Nik uste bai. Bueno, heldu da ordue, Elden Ring ja estrene da, Lands Between edo zelandarderaz, tierras intermediaseko lurraldietan gabezia Midgard, betiko Midgard. Midgard. Ez da aldatu, eraztunen jauna nola ditxusatzen, ez? Middle Earth eta oin da Midgard. Hori da. Eta, bueno, ja nik uste tirure jolastu dugu zela lehenengo ordutxu honek. Apurru eta mena saldun goguz, asko gongo dire guruen moduen asitxe bakarrik. Orduen, gure asmoa da lehenengo ordu honeri buruz berra itxi, ez? Ez zuzen gure spoilerrak eta kontuz, baina eskada askorik paseko. Ze aventura oso soluzia izango dela moten deu, nik bentsetoineko esploratzeko piloa dekot, eta nahiko esplore dutela esan behar dute, baina alan dabe harritxuten abil dagoen danagaz. Orduen, hori, ez da, kasu honetan, kritika edo analizi baten biherrien, puruetez, gure asmoa da, bakoitzak eukidauzen esperientziak edo aipatzi ez. Orduen, azteko da behin, Otsaiako 25 estrene da Elden Ring, PC, PlayStation da, Xboxerako, kontsolen kasuen bai belaunaldi barrirako eta aurreko belaunaldirako. Eta, bueno, igual komentiko txutena da, zenbat ordu emon dozu zuek edo zelan hasi dozu aventuria? Damien? Nik uste nire pertsonaiak ez dakit daukan 8 orduola inguru. Eta, bueno, hartu naban hasieratik. Orduan, ez tot asko ibili alizan. Aprobetxau ditut artiak, eta orduan oso gutxika joan naiz. Minutuak eskatzen esaten dana. Eta egin jat, horoko ziren niri neko zailtzu egin jat. Ez dakitan, ja, dasoz bat, ni azkenean dasoz baten egin naiz batez ere. Neiko distantziara geratzen dalako, eta badare, ez dakit, modu batzuk ez, bakoitza daukanak borrokatzeko pixka desberdinak. Hori gertau jat. Joan naiz, aurreratzen, eta hola, baina ni batez ere ibili naiz zela da, hau gazteluan, Belo Tormentoso edo. Bai. Gazteluan, eta ez dut bukatu, gaztelua. Eta egia da, lehengo bosak eta horiek akabo ditutela, gero la espata batzu, baina egia esan niben nabil bastante balduta esploratzen, ibili naiz nire kontura. Bueno, baina lortu indozu gazteleru esartzita dana. Bai, bueno, hori bosa azkenean... Vale, orduan esan bitxu, 8 hortuten, kriston bakin izarela, Zeni askoz txarra biginaz. Bai, Bai.
Ez dakit. Nik hortxe Pixkat, utzi a dut. ber, gero laguntzakin eta, azkenean Medusa eta hor dagoen invokazioakin eta hola, eta... Nik hortxe utzi dut Belau Tormentosoko gazteluan, 10 ordu damazkit, baina, bueno, 2 pertsona dauzkat. Printzipala, zuzenekoak egiten ditutena nire kanalean da dala ninja, eta ero bestean magoa probatzen nahi nun, eta magoa, baina, bueno, magoak inazkoen nahi zidu. Zenbat ordu dauzka, printzipalak? Nirean? Bai. Zau nuke 8 bat, eta 2 izango dira magoanak. Manera antzera, orduan. Bai. Eta gero baita ere indet, misio bat, lehenengo tokian dagona, zuk izan dezun, Ianura zen nola izen hau. Bai, Last Between Tierras Hori, Intermedias. Tierras Intermedia zen, iskina atera jun. Zeran, nekrolimbo da zen. Ba, hori, nekrolimboan dagona. Dagon, gaztelu mouko bat dago, eta abentura bat dago, ez dut asko kontatuko, baina, eta boss final bat bezala dago. Ez da alternatiboa da, ez da historia principalekoa. Era, bueno, ura ere inun, beraz, ura egiten beste orduete. Orduan, kutxera ala biliko nez. Eta, bueno, eroko bazulotako bossak ere egin ditut. Bat txakur mekanikoa bezala dana, eta ero besteat otzoen, zea. Eta nik alderantziz, Damian, zuk esan dezu zaila irutu zaizula, nahi beste Souls, momentuz, beste Soulsen aldean errezagoa egin zait, hau. Ez daki zeatik, baina bestea baina. Igual baita ere Souls bestetan asko damak idalako, esan nahi. Eta erraldoiak? Erraldoiak? Nik izton perezia, azkenean galtzen ditzote, edaten ditzote hori, ez duz guztiak. Ba, nik errez, bueno, errez, a ber, ez dezango paseatzen nahi naizela, baina truko harrapatzea da, eta nahiko zea dia. Bai, pentsatzen dut, azkenean borroka guztien, bezala, izango da ikasi edo jakin, baina adibidez badare gazteluan, Belau Tormentoson saldun oso handi batzuk, dauken olako eraso bat, egiten da lankiakien golpe bajo, eta azten die bizitzak entzen, esageragoa. Eta horrekin kriston lanak dauzkat. Kriston lanak. Jode, eta benetan esaten dozu, izan biako zan boss bat, potentioa, baina aurrera pasatu eta lasai pasatzekoa, ez? Ze badare bidaren lekuak eta, jode. Askotan ezin aurrera, Bai, eta gero irutu zaiten horrela, magoa bastante, magoak Dark Souls bitik hasita, bastante indartzu zauden, eta orain bastante indartzu irutu zait. Eta batian be bai, ez? Baitare, baino, bueno, oain gainera ze daukazu, magiak berreskuratu ditzazketzula ez duzan bitartez, orduan. Bueno, hori 3an usteta ziziala hori. Bai. Orduan, magoana oso erreza irutu zait. Boss opzional bat katanakin, ninjakin pixka kostatu intzitzaiana, erioz batzuk izan dituna, magoakin junitzen, eta nojita egin nun. Lehenengo txaiak eran, ez nindun ikuturein, eta akatu egin nun. Orduan, ninja ala eta be, nahiko dopauta dago. Nik begero uste dut, nik estatak eta pixkatipin dituzte ari ditzira, ez? Objetuak erabiltzeko eta ez dutela esertau. Nik uste dut badagola. Nik armaz dut mejoratu bat ere. Uchigatana oso potente dago, hori odol lust mostakizela. Bai, hemorragia. Hemorragia bat ditzen dutza, da brutala da. Bai. Ba, adibidez, hemorragia, Uchigatana ez den mejoratu, ze Uchigatana da katanetan basikoena. Eta ez den nahi, Uchigatanan gastatu zeak, objetuak, mejoratzeko, ze azken finean, basikoa dalako, katana hobeago bat lortu arte nago zai. Ja, baina, momenturen batean, igual bosen bat menderatzeko. Piskat, momentu bat aiatzen nahi dela, ja katanaren mina nabaritzen nahi nezela ez daukala enbeste. Claro, gero alatabe hori, aurrekoan zena bezala, aurrekoan behola zan, ez? Lortzen zinu zen materialak hobetzeko, erosi egin zeikien, oinarrizko honek. Titanita. Eta oin nahiko zaiak die lortzeko, ez da? Ni kontrakoa pentseta dut, asko dauz topetako. Bai, baina egiten baditzuzu 2 arma, igotzen azten basa topera, ez daukazu infinito, eta bestetan Dark Souls baten eta erosten zinuan. Lehengo oinarrizkuenak
Eroste zinua nahi beste. Bai, baina topera ez gintzian, Topera armak kantitate Ez, limite baina- bat zaukazun. Bai, baina bostera igotzeko errez danak. Bai, Hmm. adibidez hori bai. Ez dakit, ez dakit seguru, baina nik uste badagoela erosteko leku betalan daude. Bai. Olako. Ez egongo da, claro, nik ez dut Bai. ezagutzen ez, eta ez dakit Hmm. bez, ze mota diferente daren, armak Ja. be... Claro, ez dut ezagutzen ez, Hori, ukitzen baginuan ezagutza hori, ba, Mhm. ez Nahi, berdina izango zen. gustatu zaidan hau, bueno, Lander, esan lehenengo zuk zenbat ibilizean eta gero komentatuko dut. Bai, ni apurtxu dekeixa beginaz, Steameko gota mairu ordu dinoztez. Ba, baina jolasten begiratu gitxitu zure hau, bai. pertsona, ja. Bai. Betan gitxiago izango dire, gota 7 edo 8 botako guz. Eta, bueno, nahikotxu esplore dut, holan askorik sartun barik, ba, mapako iparraldera arte heldunaz, gitxi gora bera. Baina, bueno, egiz izan, gure desun lekutik ibiltzeko aukeri emotitxu azikeratik, ez? Eta, zentzu horretan, azikeran, ba, nahiko agobizita moduen, ez? Enoa jakitzen dura, Juan. Enoa Ja. jakitzen zenan biderik onena, bale, bai, gaztelurantza joan bier zara, egize da. Baina, eske, ez teko zu mugarik, gure desun leku zara, Juan, orduen. Ja. Ba, ibiltzen da, buf, ametik kriston egurrea. Hoxe komentatzean, Juan, Dark Souls batean, ni lehenengo aldiz ibili nintzanean, harritu nindun, ez zaitula jolasak gidatzen, baizik eta opzio atzu zauzkatzula. Baina, bueno, Dark Souls batean, zeneuzkan, lehenengo zonatik, esan nuke, 3 edo 4 tokitara Hiru, bai. juntzizkela, Biltza izan da igual eta gehiago, ja, baina bai. pixkatza ikuste zenun, ez? Ez dakit nola jun, ez hori. Ez que Elden Ringen hori bihurtu da esageratua. Hau da, hain daz mundu zabala, ez dakizu noa jun, eta juten zean toki bakoitzen zerbait daukazu egiteko. Orduan, nik uste zuk esan ezuna, Lander, ordu asko mango ditula jolasonek. Jolasten. Nik ordu pila, Santxo esan bat ordura eta zan, dalanda bestetik ikusi eze besoinok. Ja. Eta ibilinaz aurrera haitzen, eta baina pasada da zema gauza dauzen ikusteko. Eta horrezan bido, bebai, azikeran, decepzioa edo esango dugu, alde batetik, karo, ikusten nahan, honek katakumba modukoak, ez da, dokobak edo. Eta ez dakik, igual kasuale izan, baina pare baten girotxe hori errepikatu ineban, ez? Eta horrezaten man, oin egongo dire olako mile. Ja. Baina, ez, leku desberdin pila dau eta zoratzeko da, Osa, ume bat elez nabil. Da, bari, Dark Soulsen, bat ez lehenengoan gizien guzti gatena hori da, ez? Kuriosidade hori aurrera egin, eta zer topeko, zer izango da urrengo lekue. Hemen barnia bizte pasetan da, zentsu horretan superposik. Bueno, gauza onak esan ditugu, baina igual gauza txar batzuk eba dauzka eta komentatu beharko ja, ez? Bat guiruroi afektatzen diguna, Bai. ordenailuan gabiltz, eta bueno, errendimendua ez da bat ere ona, jolasana. Ez da aprobetxatzen, Hori da. ez prozesadoria, ez grafikoa. Ez ditu zure ordenailuan ezaugarriak ondo aprobetxatzen, naiz eta ordinailu, jendean zundet oso ordinailu ona daukatenak, azken punta-puntako ekipazio daukatenak erdipordi joala jolasa, alako ez duterin esaten dan efektu dala, une batzutan jolasa pipi ralentizatu iten da, eta ero berriz ondogo juten dala, eta bai, pixkat nabaritzen da. From Softwarek esan du badakitela, arazoen buruz, eta ideala lanean. Eta, bueno, pixkat egon berko dugu PF-koek, errendimentu egokia izateko. Hala eta guztiz jolasgarria da, Bai, jolasgarria da, baina, espero ez olako jolas batekin, perfecto jutea, eta... Bai. Ni ze pozik eta danan nagoela dut esan, ez? Ikusten nabaztan honek gitxineko baldintzak eta tani ordenadora esan heltzen. Horrekin uste danok akajonatu inela. Neria bez, así que lasai. Eta ondo nabil jolasten hori. Da, ez duterin horrek arazoak, ze hor dau katxien kontu, ez da bezala konpiletan joku hasi aurretik, eta orduen efekto barri bet dauen bakotxian, kargen behar deu. Shaderrena hori, emuladoreak gogoratzizkit, ezke... Hori harrigarra irutzeiz, kaxea kargatzen jardutea jolastu bitartean. Eta kurioso, hemen dire kampainen got, baina Steam Deckak deko Valvekein deu joku bakotxan katxie kargetako sistema bat.
Eta orduen Elden Ring, Steam Deckan, hobeto doa. Ziste hori danan bier. Osea, kurioso da, baina, ja berez, hori izta, potentzialdetik nahiko ondo dabil, baina eski ganera ez dut egin arazo horrek ez tekoz. Baina, bueno, nik imagino tonteri beti izango dela hori konpontzi fromentzako, ia Bai, espagietan da, baina. gertatzen dana hori da, ez? Japoniarrak izan da, beti PC-ari prioritate gutxi hau, eta denbora hori zertan geratzen Ja. dan. Hala ere, Bai. dauken salmenta kopuruakin eta dauken erabiltzaile kopuruakin munduan zehar, nik uste dut mobiduko diela. Bai. Bueno, eta komunitateare Beste- beti hor dago, ez? Dark Souls bata komunitateak soluzionatu zuen, ze Hor, beldurra ematen da Guztiz. bena da, betikoa, ez? Online izan da, modak sartu, eta bera, arazorik ipintzen dut. Bai, zion ganera, Elden Ringik hori deko, easy anti-cheat Hori da. sistemi deko. Da orduen, klaro, hor, modifike euskero fitxategizek eta, bai, hori, ja, tak, arazo gauz. mod bat atera dute zeaiteko, argazki modua gehitzen diona, Bai, eta esaten dute, hori biliber batzu, offline Offline. ibiltzeko, ze bezala izian ditxitek zeiten Zu- dizulako. kargatzen dozu jokua easy anti-cheat, eta gero offline sartu zenke, edo esaten dozu Steam offline ipini, eta gero... Ez, internetak kenduta, zuzenen. Ja, ados. Orduan, Hori, hasi ganera, Elden Ring da Dark Soulsen eta honetan olako baneo sistema kurioso bat dago, ezta? Softban modukoak hor, Mhm. sartzen dutula, txartoporte izen beste batzukaz esango gu, ez? hori da. Eko kurioso da, segana etxu abizetan inun bez. Bai, Igual, Shadowban deitzen da uste Hori da. torrei. Eta egiten dizuna da, garatzezu online, aldozu jolastu online, baina ez mundu guztizegaz. bai, Bakarrik zure jolas gauzen, askotan ez. egiten da hori, trampatiak sartu beste trampatiekin bakarrik. Hori Orduan, da. elkarren artean desesperatzen dira. Mhm. Edo baita ere egiten da beste jolas batzutan, izaera toksikoa duten jokalariak sartzen dituzte beraia bezalakoekin, soilik. Orduan, Mhm. ez dena imaginatu horietan, parte horietan ze izaten dan. Implosionatu ingo. Dark Soulsen itziten nahi gala pozoian barra hori beteko zaizu toksikoa zeituan. Bai. Baina, bueno, nik uste bastante argi izan daitekela en Game of the Year, Elden Ring, eta zuk esan zuen bezala, Game of the Year ez aparte baitare generazio aterako islada izan daitekena. Mhm. Nik ez dakit aurten jolasik besterik ateratzen dan honei aurre indiezaiokenik. Ez naiz goratzen, Breath of the Wild bi agian, baina... Ez que dauka lanetik, ez? Honek, Ja, buah, dauka... Bai, Ez galdetu den zer otzuen. ikusi ondino, Honi asko faltea Ja, bai, ja. Ez galdetu den otzuen, ekipamentu aldetik, armadurak eta ze moduz. Zer nik Bueno, ikuste nire dutena ni da, atzerakoak inabil. ez que pixua eta kristone aldia dago, ni oso gutxi daukat. Ni pisu gitxigaz noa, eta olako Claymore estiloko espatakaz nabil. Beti Bai. guzti zinatez horrek, azkenien Mhm. kiston kolpik ondeko pim-pam. Mhm. Baina, bebai epatu behar, aritxik asko monten egona ez, egona zena ez, olako mekanika barri bete gehitzu da bela, errautzena edo bai, Assassin's of War. Bai. Olako botere desberdinek emotetxila, armari, eskuturi bebai, ez da, zure ekipamenduri, eta Bai. nahiko azierte da bela uste dut, ez? Emotetxo aukerie, zure armie apurre modifiketako, bai, eraso edo mugimendu barri bet jarretxe, baina aldi berien, estatistikak behaldatu izan, txos, orduen hor, nahiko bizi motetxo. Bai. Igualdeko zu arma bat Joku asko gustatzen estiloa datxun- asko personalizatzen da, ez? Hori da, Mhm. hori da. Igualdeko zu arma bat da, pila gustatzen datxune itxuri gaitxik, edo mugimendu tipo gaitxik ez, eta honek emotetxo aukerie, apurruek ez aldatzeko, edo zure gustora jartzeko azken batean. Ondo, Txulo, oso ondo. oso ondo. Ba, bueno, igual hemen uzten dugu. Elden Ring, Bai. a ber, notak, Ados. lortu ditu notak bia ikeragarriak. Eta Bai. falta zaiona hori da, PC-en eta konsoletan entzun dut ez dut erinean arazoi daudela, ralentizazionak, hori Bai. konpontzea. Me gustu ez ginela hainbeste fijatzen, ez? Gu notekin esaten gibala, ikusi arte, Ja, bai. Bueno, Beti eske kontu precedenteak handiz. daudena jakinda. hori erraitik. Baina, uste dut ondo joan dela. Bai, nik Oso uste ondo Bai, joan notak... ja, gehiago jolasten dugunin eta irurok ondo pasatako gunien, barriro ja analizi bat serian biko txaguz, Bai. moten dugu merezi da bela. Oso Hori ondo. da. Bueno, besterik gabe, nire aldeti bentzat, agur eta 2 aste barru. Bale, ba, agur. Agur, ondo bili.